tranquilos nuestros invitados y que disfruten de la historia de los comediantes. Doltza, Dulcinea Quixote versus Teresa Panza da istorioaren izenburua. La compañía es Doltza BL, Blanca Luna. Ager teatroak landu du antzeslana. Antzerkiaren barruan, eta orduan ni alde batetik naiz Kijotea, baina beste aldetik naiz aktore bat edo kantari bat antzlan hontan sartzen dela gonbidatua, eta nahiko gaizki eroritzen den pertsonai bat da. Nolabait Teresa eta Sancho Panza hori dira, ez? Errealitatea edo lurra edo. Berriz Quixote Dulcinea da hori mitoa, ametsak eta konfrontatzen edo aurrez aurre jartzen ditugu bilak, ez? ¿Fallaste, Dulcinea? Sí, la hallé echando sacos de trigo en el corral de su casa. Querrás decir, en su castillo, ¿no? Momentu batean konturatzen gea dauzkagun beste mito batzuk pixuak dirala eta gure karga hori igual arindu behar degula. Sentitzen dugu hortik edo handik jun behar degula eta igual gure buruari galdetu behar diogu nundik jun nahi dut nik. ¿Y qué te dio, Sancho, como pago por haberle entregado la carta? Porque es costumbre entre los caballeros andantes entregar una joya al escudero. Sí, pero eso debió de ser en tiempos pasados, que ahora solo se debe de acostumbrar a dar un trozo de pan y un trozo de queso. Erotasuna lagun, mitoi buruz mintzatzen den antzeslanak Miguel Cervantesen idatzi ezagunaren ikusmira berezia dakar. Caballero, es el camino al Toboso. Cervantesen eleberri horretan daude mila joku, daude mila sugerentzi, mila pasadizo, eta hasi ginen jolasten horrekin eta taularen gainean proposatzen gure ikuspegitikan pasadizo asko. ¡Un camino de ladrones! Emaitza osoan ikusten oso obra atsegina dela, batez ere atsegina, ondo pasatzekoa, erresa ikusteko. Askotan pensatzen dugu, Don Kijote, ze peñazo izango da, ze gauza astuna edo, ez, oso harina da. Konpainian ohikoa denez, laugarren pareta hautsinaian entzulen gertutasuna bilatzen du Doltza, Dulcinea Quixote versus Teresa Panza obrak. Vosotros también, escuchar el latido. Escuchar al caballo y al asno que la acompaña en las tierras de la Mancha. Komediante hauek sentitzen dute denok daukatela posibilitatea sentitzeko aktorea dala, ez? Baina da sentimentu bat, ez? Ez da bat batean eskatzia norbaiti zeo zer egitea. Bea ja barrun izango da konturatu gabe. Hori da pixkat jokua, ez? Juego con el que quemaron sus libros, culpables de su locura, dice. Quemados los libros de nuestro caballero y tapiada su biblioteca. Bigarren irakurketa du guztiak antzeslanean. Aktore rola duten aktoreak gainera, zuzenean aritzen diren abeslariak eta musikariak dira. Aktorek eta instrumentistak dira, orduan entzungo ditugu zenbait instrumentu, eta nik uste horrek ematen dion freskotasuna eta zuzentasuna ere aipatzekoa dira. Quixote bidaiatzen joten nahi da, ez? Obra hori ere nolabait da bidaien historia bat, ez? Eta nik uste dut nomadismo hori edo gure izageran nomadak sentitzia oso gauza reala da. Sentitzen dut orain entsaioak ikusten eta horrela, ez? Txalapartaren soinua nolabait ikusten dut lotuta nomadismo horrekin, ez? Vosotros, los jóvenes, vosotros sois el futuro! Agerre teatroak landu duen On Quixoteren berezko bidaia ibiltzen hasi da. Hurrengo geltokia Tolosan dute, Leidor Antzokian, ostiralean.